see, I've got a plan for you. It's something you can do alone or do with friends too. It involves a pot of wizards and a goblin or two. But if you're open-minded, then this is for you. And don't forget the most handsome non-vampire singer you've ever encountered. Magic-a-doo, magic-a-doo. Spellcasting for red and humor for blue. With working net code and more stuff. Game erantzia euskal bideojokoaren komunitatea enpresan agertzioi. Eta, bueno, bizkanaka, pasa. Ale! Azaltzen dago nahi nola game erantzia komunitatea. Gauza txiki bat izatetik, bizionak auditzen da zerbait izatera nahi da. Eta askotan galdetzen digute, zer da game erantzia, zer esan egin game erantzia izenak, ezta? Bueno, guztiak ezagutzen duzuen ingleseko okutik dator, eta erautxia berriz, zaparra zerbait azkar edo indarrez eroritzen da. Orduan, honekin errepresentatu nahi gena da, okuen zaparra bat, atzera arrazoa. Ya se puede jugar el torneo.
Eta zenbait erabaki dikoan eta komunitateak izan behar zuenari buruz, webguneak eduki eta hori zen nola bidea. Eta oso batzar garrantzitsua izan. Eta hortik proiektu berri asko sortu ziren. Azteko erabaki zen kulturuz izan da lehenela, euskaraz egiten dut eta referentzia hori lortzeko marka bat ez kulturuz lortzeko. Gero, atal berri gehiago sartu genituen, adibidez, txapelketak kudeatzeko sistema bat. Garatu txapelketa joku desberdin, txapelketa kudeatu izateko sistema bat. Eta gainera, mota ezberdinetako izan daitezke partidak. Izan daitezke eliminatoriak, ligak, individualak, taldeka, eta oraindik garatzen gabiz, baina oso ideia izan zen, eta parte hartze desintea izan zen. Jokoen katalogo bat ere sortu genuen, horri idazten dian eta sartzen dian edukei buruzko jokoen informazio minimo bat edukitzeko eta terminologia. Hau garrantzitsua izan da, euskaraz egiten aurrena gara uste. Hitz asko ez dakizkiu izan, eta bate bideo bat bera batera esaten du, besteak artikulu euskara bat egiten du, pentsatu behar gauza batzuk komeni zela adostea eta nola esaten da faina du euskara. Nagusi gore, azkeneko nagusia musikadaki ezagun, eta izan gitezen lehenengo talkoa, hori izaten. Eta gero, erabaki genuen, erabiltzaileek ere bai, edukia saltu izateko aukera izan. Gu, arte, alde motorean ari ginen sartzea edukia, iritsi ezagun mundu guztia sartzeko, egon daitezen kudeatzaile hori kontrolatuko dutenak, baina kapotz zerbait izateko. Eta hori bultzatzeko gainera karma sistema bat, motivazio sistema bat, nahiko simplea dena, baina motivazio hori bultzatzeko. Eta gero azkena, Minecraft zerbitzaria martxan. Lehen aipatu dizuetan bidea egin baino lehenago, gazte bat etorri zitzaigun esanez, Minecraften oso abila zela eta guztatzen ditzaiola administratzaile izatea eta bestea eta nintzuela zerbitzari bat eduki euskeraz berak kudeatuko zuena, hiru bilketa bat jarri genuen martxan, haupundi sistema baten bidez, lortu genuen urte beterako finantzazioa eta martxan dago. Eta zerbitzari horren truke eman digute baita ere Mumble OTP-ko beste zerbitzari bat, hau azkenean TeamSpeak baten antzekoa da, eta 98 pertsona aldi berean partida bat jokatzen zaitezke eta hemen ikusten oso adibidez mundu berrena daukate esatuta Donosti Bilbo herriak eraikitzen mundu berrena. Proiektu batzuk berriak azaldu izkizuetenak, estandatzearen eta hau da txapelketen horria. Hau izan da baina eduki dugun txapelketa garrantzitsuena edo exito gehien eduki duguna. 46 parte hartzaile izan dira, bosten aurkako ligo lehiatzeko txapelketa bat izan da. Eta, online guztia ikuski biseatik izan ditu, eta bai, partidak ikusgarri daude, errepikapenak ikusi daude, eta oso txuko izan da, oso gustora daude gaur oso politik izan da. Lehen esaten nuen, profila eta karma. Erabiltzaile bakoitzak bere edukia sartzeko aukera duela, Indonesia, seguroko joko dauzkan, azken gameplayak egin dituztena, zen plataforma eta jolazten du, zein sare sozialetan dabil, bere jarraitzaileak irabazteko. Kasu honetan hau kidea da, odan horre markatzen dugu kidea dara, estadistika dauzka, zenbat egin du bakoitzetik, eta baita ere ipini genuen ordenagailuan hardwarea eta zintzeko aukera. Horrekin besteek ikustu zaten da, segun eta ze jokutan jolazten duen, nolako ordenagailuan egiten da joku egiten. Eta
Hau berriz da, Minecraft zerbitzaria, gurean, daukaguna, justu hau gainera erabiltzaile batek egindako mapa da, ez da administratzaile egindako, berak eraraman egizun guztia, eta Mumble bidez komunikatzen dira den artean, eta partida jokatzen da. Eta garrantzitsua dena doainik hau bit sistema baten bidez finantzen da, hemen bit jokalari batzu ditugu, 10 euroko kuota bat ordaintzen dute gileak, eta abantaila zeintzu dira, zerbitzari honek 30 erabiltzaile aldi berean onartzen dituela, 30 erabiltzaile horietara beste baldin bagera eta gozera bit, zukalera zoaz. Eta beste abantaila batzu dira, adibidez, maskotak dituzu, atentzio berezi bat, zerbitzailean. Proiektuaren datu batzuk, datu nahiko mila dira. Egunero, egun bat erabiltzaile sartzen dira erabiltzaile bakar, dispositibo. 240 bisita horrean ikusten dituzte. Guztira, 225 erabiltzaile hauek erregistratuta, ez da trolik. Horietatik 15 bazkidean dira, eta 193 Minecraft jokalaria dira. Erregistratuta egotea azkatu, Minecraft sortutako eduke dagokionez, erraunda bat aspiratu. Hemen importantiena agian da, zazpitxapelketa jokatu dirala, eta irudolizazio partida. Eta guzti hau, irailetik. Ez da guzti hau. Irailean, gure urte dekotzen. Steam talde bat ere badaukagu, eta horrek aurrera begira zen, aurrera begira dauzka, eskuartean daukaguna da, txapelketak kuderatzailea hori hobetzea, taldekako inskripzioak eta sartzea, penalizazio sistema bat, penalizazio batzuk azken orduan, atzera botatzea eta ateratzea partidatik edo ez azaltzea, horrelako gauzak egiteko penalizazio sistema bat, oso garrantzitsua elkarte izango gara, eta honek emango du proiektu egin aukera bat, bazkide sistema bat ipiniko dugu, bazkide bakoitzak 10 euroko kuota batekin edagoela, eta honek suposatu du, urtean zartatu gastuak, orduan proiektua zenatuko da, eta beste gauza bat bideratuko dugu, sopratuko dugu. Ekintza presentzialak indartu dugu, Euskarako lankidentzak gaude,
Más por web. Eta beste gauza bat, da beti eskatzen duguna eta zaiet aurreko argazkiak ikusten gara. Talde motorreko guztiak gizonezkoa bera, amagoz izango bera, eta beti egin esaten emakume bat, edo sartzen bat eman, sartzeko animatzea, animatzea, parte hartzea, ez badu nahi bazki izan ere, zerko aldatzi, elkarrezketa bat, irikita bat. Killing friends is better in Magicka 2. Magicka 2. Magicka 2 for PlayStation 4 and the PC too. You thought it was over? How silly of you! Tell all your friends about Magicka 2. So what do you think? Does this game look good? Do you enjoy wizards maybe more than you should? A gamepad is supported and the critters are wood. Come on now, don your robe and your hood. Like a wizard, I put on my robe and my wizard hat. In the last trailer, we blew up a cat. I sincerely hope you aren't upset about that. But to make it up to you, we got game-changing artifacts.